Zertan ari da gizon hau? Gosea! Normala. Ramon! Banoa, Zertan ari zara? bukatzen ari naiz. Benetan ez dut ulertzen, patata tortilla bat egiteko horrelako misterioa. Izeba, ez da patata tortilla bat. Osabaren patata tortilla da. Listo, bikote, bazkaria prest. 2 patata tortilla, bat nahikoa da. Esperimentu txiki bat egin dut. 2 tortilla zein da goxoena. Juhu! Eta zu, zergatik zaude pozik? Normalean tortilla bat bazkaltzen dugu. Gaur 2. Ea, hasteko dastatu hau. Hau oso goxoa dago, Osaba. Oso ona, bai. Baina nik ez dute zer berria nabaritu. Egia da. Hau Osabaren betiko tortilla da. Utzi bestea dastatzen. Hartu. Hau ere goxoa dago. Baina desberdina da. Bai, pixka bat gaziagoa. Hori da. Eta tipula guztu handiagoa du. Egia, niri hau gehiago gustatu zait. Nik nahiago dut lehenengoa. Zer gertatzen da? Osaba, zer egin duzu? 2 tortillak berdinak dira. Ze gaiztoa zaren, Osaba? Hau, pazientzia. Hau da esperimentua zertarako egin duzu. Zuei adarra jotzeko.